Ongietorri Idarteko Hotsak podcast saiora. Kaixo, egunon guztioi. Gaur gonbidatu berezi badugu, Gorka Salmero. Gorka eskola hontako irakaslea da, irakaslea eta artista. Eta garrantzitsua da hori azpimarratzea, ze gaur etorri zea artista moduan. Hortaz, zure lanaz eta ikerketaz hitz egingo dugu, hemendik kanpo egituzun lanari buruz hitz egingo dugu. Baina hasi baino lehen, Ide Arten gaude, arte diseinu eskolan Gasteizen, eta aurkeztu nahi ditut podcast hontan parte hartuko duten pertsonak. Bai, argazkilaritzako bat mailako ikasleak, ordenian, ateako da Ane Matxikote, ateako da baita ere Luziaz dateako, baina agertuko da podcastean, gero etorriko da Garoa Zubikarai, eta Jone Karbajosa. Baita ere aipatzea David Zabala, da podcast honen bultzada teknikoa eta hasierako ideia. Eta ni, Dani, argazkilaritzako irakaslea. Az gaitezen, egunon Gorka, zer moduz? Egunon, placer bat. Bai? Gogotxu? Bai, gonbidapen polita, luzatu duzue, beraz, guazen. Guazen hastea, a ber. Duela gutxi, eman dituzu pare bat hitzaldi, bat Arte Ederretako museoan, eta bestea Legazpin. Ikusi izan dut, entzun izan dut Legazpikoa. Dala pixka bat, Arte Ederretako erreplika edo luzapen bat. Bai, luzeago egin nuen, eta Arte Ederretako hitzaldi hau sortzen da, nik egin nuen lan bat, Legazpin, daukagu Patrizio Etxeberria, orduan, 30 urte baino gehiago, lortu nuen fabrikan sartzea, argazki batzu egin nituen, gure herriko fabrikari buruz, eta lan hori egin nuenean, berreskuratu nituen 200 piko argazki zahar. Nik egin nahi artxibo zahar bat nun, Patrizio Etxeberria kontratatu zituen, hamarkadaetan zehar, hainbat argazkilari, honenak, Patrizioaren premisa beti izan kalitatea eta kontratatu zituen argazkilaria kristonak ziren izen oso potenteak. Orduan, asuntua da, nik nire lana egiterakoan aurkitzen du eginda dagoela, eta ni baino asko hobeto egin zutela garai batean, ez? Eta argazki guzti horiek, berreskuratu, gorde egin nituen, egoera kaskarrean zeuden, lurrean botata, eta denborarekin ikerketa lan bat egin nuen argazki zahar horien inguruan, argazkilari horiei izena jartzeko, nortu ziren, nola lan egiten zuten, liburu bat argitaratu zen, argitara Altxor ahaztua, eta Altxor berreskuratu hori, argazki horiek donazioan eman ditut, Bilboko Arte Ederretako museora, eta gero bestalde baita ere nire argazki batzu erosi zizkidaten, eta baita ere donazioa egin dut nire argazkiekin. Beraz, hori izan da, horren ondoren, erakusketa bat antolatu dute donazioekin eta funtsa berriekin, ekainera arte ikusgai egongo dena, eta hitzaldi bat ematea eskaini zidaten. Orduan, Bilboko museoan hitzaldi hura mugatu zidaten 45 minutura, 3 ordu laurden, 55 minutu egon nintzen hitz egiten, eta gero Legazpin hitzaldi bera eskatu zidaten, eta Burdinola elkartetik, Burdinola. Burdinola, galdetu behar nizun. Burdinola da elkarte bat afizionatuak nun ikertzen duten Legazpiko kultura, ondarea eta burdinaren tradizioaren inguruan. Eta abendutik ona Burdinolako lehendakaria naiz. Zeren desagertzean zegoen, eta hor beste lantalde berri bat sortu dugu, eta Burdinolak proposatu zidan hitzaldia Legazpin eskaintzea. Eta Legazpin egin nuena izan zen luzatu eta nire argazkiak Bilbon 3 argazki nirea sartu nituen, baina Legazpin omenaldi bat egin nahi nion herriari. Herriko jendea, eta orain 30 urte hor erretratatuta agertzen den jende hori, herri mailan beste xarma bat sortzen du. Jendea identifikatu egiten da, jende ezaguna, eta herrian, divertigarriago nire ustez politiagoa izan zen lasa. Beste ikutu bat presarik gabe. Ordu bete pasea egondu nintzen. Oso ondo. Eta kontuatu nintzen, Legazpiko hitzaldi horretan, eramantzen nula jaka berezi bat,
eta baita ere alkandora berezi bat. Eta nahi nun anekdota gisa horiek hartzia, ze uste dut badula zure lanakin nolabaiteko harremana. Zuen nortasunakin argazkilaritzari lotuta. Bai. Bueno, lan hau tripetatik sortzen da, gure herria, gure historia, gure tradizioa, Aitzona eta Osaba primi hor egondu ziren bizitza guztia lanean, eta herriaren bilakaera eta historia Patrizio Etxeberriarekin lotuta dago eta Burdinaren tradizioarekin. Gauza da, hitzaldirako, bueno, amaia nahiko heldua da, egoitza batean dakagu. San Klaustroa eta gero, ez da? Zenekan justo hori esan zen da, no? Amaren bila edo... Hori da, zeren, ama egoitzatik hartu genuen, eta bueno, hitzaldira eraban genuen. Baina aldez aurretik amak esan zian. Aizu, Aitonaren alkondara txuria eraman hitzaldira. Edo bestela alkondara txuri bat, dotore juntzaitez. Eta kaso inion, eta Aitzonan alkondara eraman nuen hitzaldira, noski, omenaldi gisa. Polita, banekan galder bat horren inguruan, baina uste dut ateako dela, gehiago, baina bai zan pixka bat anekdota hau esateko, zuk egin izan duzun eta egiten duzun lana remanduta dagoela, ez? Kulturakin eta nortasun ez bakarri zuria, baina baita ere identitate kolektibua, ez da? Kasu honetan, eta hain irudi batzuk ekarrizkizut, lotuta industriari, lehazpi industria paisaiaren kasuan, bai. Orduan, guaz irudi batzuk ikustea, bai? Aurrera. Mila bitzion eta nogeita amairuan, hau izangoa ez zure lehen lana, baina hola lan potolua publikazioa, bai, hau izan zen lehenengo publikazio potentea. Claro, nik argazkiak egin nituen fabrika barruan 91 eta 92 urteetan zehar. Garai hartan, eta gutxi urterekin enitzen jabetu, zer egiten ari nintzen, zeren nik egin dituen argazki horiek izan ziren garai baten, eredu baten, industria eredu baten, familia eredu, industria eredu hori, Euskal Herrian hainbat lekutan errepikatu dena, horren amaiera ateratzen ari nintzen. Beraz, altxor berreskuratu horren epilogoa. Fabrika barruan nengoenean, 91 urtean Patrizio Etxeberria zen. Gero ja, 92an argazkiak egiten ari nintzenean ja izena aldatu egin zioten. Eta enitzen jabetu garai baten amaiera dokumentatzen ari nintzela. Orduan gauzak inkonstienteki egiten nituen lehen esan dudan bezala tripetatik ateratzen zaizkit, sentitzen duzuna, maite duzuna, baina nitzen jabetzen hori dena horrek hartu duen balioa denborarekin dokumentu gisa zeren, gehiengo hori desagertu eginda. Desagertu eginda, eta gaur egun, argazkiek izan dezaketen balio estetiko edo artistikoaz gain, dokumentu gisa hor daude. Bai. Eta, publikazioari dagokionez, diru laguntza bat lortu nuen Foru Aldunditik, eta imprenta aldetik, liburu hori, gaur egun dana digitala da, hori fotomekanika kopiak egin dituen, errebelatzen ditut nik kopiak txuri beltzean, argi gorriarekin, eta kopia horiek gero fotomekanikara eraman ziren fotomekanika, katalogo hori kostatu zen 4.000 peseta, 93 urtean, dirutza bat. Eta fotomekanika imprimatuta dago bi tinta beltz eta gris batekin. Kriston dirutza kostatu zen, fotolitoak eta gero imprimaketa. Katalogoak lasan erakutsi baita ere, eta nabaritzen da kontraste hori beltzoiek, bada zerbait. Beltzen sakontasuna, imprimaketa aldetik. Polita, oso txukuna, bai. Oazen irudi hau jartzia, oso guztoko, iruditzen zait, bikaina, bai? Hau goiko laminazioa deritzona da, hor kamera tripode batean dago, burnia alde batetik irtetzen da, eta hor laminatzen ari dira. Orduan, totxo bat presioaren eraginez, luzatzen doaz. Eta alambre luzeak egiten. Hau da formatu handiko, ez da, 1.20ko edo formatu handiko argazkia, analogikoa aski? Bai, analogikoa, Hasselblad, 6.6 formatuan. Eta guztia eginda dago, noski txuri beltzean, nik errebelatuta, bai negatiboak, bai kopiak,
Da, denbora eman da. Eta kasu honetan, kamera dago tripodean, minutu bat, edo bi horregatik hor dagoen gizona mamu gisa azaltzen da, gero beste kasu batzuetan, flash kolpe bat ematen nion, orduan nazten da mugimendua irudi finkoarekin, baina ez dago gero montaia edo manipulaziorik guztia, argazkia egiterako... Teatzen den moduan, txintrampan ikardon, baina Krison artisau lana, hemen badago zerbait oso polita. Sukaldatze asko dago, atzetik gero. Koordinatore, bai. Dira, hau, klasean erakusten, a ber, aurrera noa. Ez du pasan nahi, bai. Klasean hitz egiten, eta gero zubi bat egiteko, gero beste badago, uste ja ikusi dezula. Hemen, aipatuen duen, haren karakter erligiosua nola bait, ez religioa aliotuta, baina bai, badaka zerbait, ez, magikoa, harriari dagokionez. Edo mistikoa, ez? Mistikoa igual hobeto. Eta baita ere, hemen antzematen da, fabrika baten, ze bortitzan, ze eskala duen, ez? Aldeatuta gorputzakin. Hemen, irudi honi, bere puntua ematen diona da eskala, gizakiak, eskalak. Eta hau da, fundizio alboan dagoen txatarra parkea, eta hautsa, kea, orduan, hor izpiak ikusten dira, kea dagoelako, kearen eraginez. Eta, aletu garnizun, bai. Eta, bueno, gero, enkuadrea, eta gizakiak daude, komposizio aldetik, bi herenak, justu daude, atentzio puntu batean, orduan, argiztatuak atzetik, komposizio aldetik, eta beraiek beltzez doaz, eta puntu beltz hori txuri batekin destakatzen da, orduan, hau da, argazki lan ontako, argazki esanguratsuenetariko bat, inongo zalantzarik gabe, baina gehien bat hor, pertsonaien eskalak ematen dio. Bai, ematen dio, ez, alderdi hori, ez? Haunditasuna. Bai, dira, katedral bat, ez da, horrelako zerbait, bai. Katedrala zerbait oso handia, bai. Ematen dela hor, bortitza den zerbait, ez? Bortitza baitare, eta ja pasako gea ontara, eskala horrekin aldea duta, zeguten zera eskala horretatik, bidea egiten duzu ontara, eta hemen ja badago beste, badago kolektibidadea, lanerako girua, atxedena izangoa, guzti dut hori tetabrika ez dakitzerena izangoa. Don Simon, tetrabrika. Don Simon, tipoa, trukados bat ateratzen ari da, eta gero, botijon, hor, patxarra botatzen zioten, urari, eta hori, ez da mito bat, hori, hauek ez dakit patxarra izango zuten, Don Simon bai, eta hauek dira Gran Forjako langileak. Gran Forjan hor egintzan, Legazpin egintzan, Txillidaren Peine del Viento. Instalazio hauetan egintzen, gaur egun hori ere desagertu da, langile hauek ez ziren izan Txillidarekin lan egin zutenak, baina instalazio honetan iaz ospatu zen urte hurrena, Txillidak Legazpin hainbat lan egin zituen, eta gero gauza handiagoak egin nahi izan zituenean, Reynosara joan zen, baina hauek dira bokata edo atxeden aldian dauden fabrikako, Gran Forjako langileak. Gaur egun, bere garaian nagusiak irudi hau zensuratu egin zuen, porque no da imagen de empresa. Hacen estos. Langileak horatxe ematen du, ez? Eta hemen bota behar izan nuen flash kolpe bat, zeren txoko oso iunean zeuden, eta horrez aurreko flashak beti itzal oso zatarrak ematen ditu. Orduan egin nuena izan zen, nuen einean flasha alboratu, eta argia albotik joan zedin, ez edia izan aurrez aurreko argia. Orduan ninoa, jaselakin, kasko bat. Kaskuberakin, en plan, pixkatalde hau. Hasselblad, kamera, 6-6koa, begiratu behar duzu horrela, gero, kasko bat, segurtasun neurriekin, eta flasha zan, metz bat, horrelako pepino bat, orduan. Flasha, kamera, kaskoa, eta hauek bazilatzen, hori, ke pasa, txabal. Ez gaztetxo. Ni mozolo bat, eta piko urtekin. Hori, gaur egun pentsazina da horrelakoa. Garai hartan zeuden, neskea bilutsik egutegiak. El puesto de control de calidad y calendario con una tía en pelotas ahí. Gaur egun hori guzti aldatu da. Galdu egin da. Behintzat office bat, behintzat mikroondas bat, edo mikroondas. Bai, beste pijogoak bilakatu gara. Tematxa bat, edo horrelako. Vale. Bueno, pasako gea, beste sekzio batea.
Eta horretako, gonbidatu behar dugu Ane Matxikote. Eta uste dut Ruandari buruz, hitz egingo dugula. Bai? Nahizu zerbait esatia honen inguruan, gero igual voltatuko pixka bat. Bueno, eske oso gai interesgarria da. Bai, berez izan da, gehien landu dudan nire bizitzako proiektua. Zeren, fabrikan argazki hauek egin ondoren, lana osatu egin dut. Bai, fabrika, arana, urbanizazioa, eta kontekstuan jarri, herria, ez soilik fabrika. Urteak pasata, gero uste dut bueltatuko garela Lehazpira. Bai, beste bide batetik. Kaixo, Ane? Egunon. Zer moduz? Ongi. Nondik zatoz? Nina Beratik, Nafarrotik. Beratik. Oso ondo. Eta, ekarrizu gai bat? Bai, aldatuko duain gai bat. Eta, bueno, solastuko dut pixkot, aztertu dugu zure ibilaldia, eta ikus dugu egon zinela Ruandan. Orduan pixkot testu inguruen jartzeko ekarretugu datu batzuk. Adibidez, bueno, ikusi dugu 1982 hasi zela Gerra Zibila Ruandan, gobernutua eta Ruandako Fronte Patriotikon artin. Zirela batez erbesteratutako tutsuak. Eta, bueno, gero baita ikus dugu saiatu zirela akordio bat sinatzen, sinatu zuten Arusako akordioa, binon ez zuten lortu bakia lortzia. Eta gero ja 1984an izan zen genozidioari hasiera eman ziona, izan zela Habyarimana presidentean hilketa, eta horren ondorioz egon ziren 800.000 pertsona inguru hilak, batez izan zela tutsak. Eta, bueno, gero ja 1984an Fronte Patriotiko horrek hartu zuen kontrola horren gain. Orduan, testu inguru hortan ikus dugu egon zinela han, eta nahi genuen jakin pixko eta bidaian helburua izan zen argazkiak ateitzea edo zein izan zen? Bueno, nola sortzen da hau? Hor Ruandan zegoen ikastolan nire irakasle izandako Lasaietar praie bat zegoen eskola hartan. Nire atxak harremana zuen praieekin, ez erlijioagatik, baizik eta herri mailan kulturan murgiltzen zirenak 70 hamarkadan gutxi, bueno, kultura gutxi hori bultzatzen zutenak, praieak ziren gau eskola sustatu zuten, eta hainbat publikazio, eta nire etxea beti kultura arloan, eta murgildu izan da. Orduan, berak harremana zuen praie hauekin kulturaren gatik. Eta hor Ruandan bazegoen Niundon, hor Kibu lakutik oso gertu, iparraldean, Ruandako iparraldean, arte eskola bat. Eta bertako zuzendaria belgiar bat, Lasaietarrek zeramaten eskola hau, eta zendu egin zan. Eta nire irakasle izandako Jokin Otai jarri zuten zuzendari gisa. Hauek oporrak hartzen zituzten 2 urtean behin, eta halako batean, Jokin itzuli zan oporretatik, eta ekarri zituen eskola hortan egiten ziren lanak, zeramika, margoa, koloreak, pasada bat, kriston lan potenteak. Eta argazki egintzan egiten zutena oso kaskarra zen. Orduan, aitzakia izan zen, nik argazki ikastaro bat ematea bertako irakaslei. Eta aitak bestalde Jokin Otagiri lagundu zion, erakusketa aretoa birmoldatzen, eta bere irizpidekin, orduan, biok jun ginen, aita eta biok Ruandara, arte ikastaro, argazki ikastaro bat ematera, bertako irakaslei, eta bide batez, nik argazkiak egin nahi nituen bertako jendeari, eta nire asmoa zen, erretratuak egitea, eta esperientzia itzela kristona izan zen. Jarriko ditugu irudi batzuk, pixkat ikusteko. Zure dia, ezta? Zuk egindako irudia dia. Baita ere, jasela, 6-6, baina hemen tonua beste, kamera berdina, pelikula berdina, baita ere, errebelatua, baina ikusten baduzue, xalmoi edo laranja ikutu bat dauka. Hauek errebelatu ondoren, txuribeltzeko argazkiak errebelatzen ditugunean, irudia beltz hori zilarra da, zilar metalikoa. Zilarra oksidatu egiten da denboraren poderioz. Eta garai batean, urrea edo platinoa edo metal nobleak gaur egun selenioa merkeagoa da, baina irudi hau biratuta dago urrearekin. Urreak ematen dio laranja puntu hori.
irudi honi. Eta, bueno, 92an joan nintzenean, hori 1000 eta piko argazki egin nituen, eta esperientzia itzela izan zen zeren, hasi nintzen erretratuak egiten, garai hartan ez zegoen ura turismorako prestatuta, soilik praieak eta erlijiosoak ziren, bertan zeudenak, eta beraiei esker, Ruanda guztia bisitatu genuen, komentu batean monjekin afaldu eta lo egin, urrengo egunean beste leku batera, eta sorte auki genuen nire aitaren kuriositateak eskolako liburutegian aurkitu zuen liburu bat. Le métier traditionnel riandais, edo ogibide tradizionalak Ruandan. Eta aitak ikusi zuen, liburuzka hori pasazidan, eta berak egin zuen Cicerone lana, kontaktatu batzuekin, besteekin, hemen poteak nola egiten zituzten, emakume hau pigmeoa da. Pigmeoak, eta pigmeoak ziren, pigmeoak gero etorri ziren utuak edo bautuak eta gero batutxiak. Orduan, jatorrizko biztanleak pigmeoak ziren. Eta hauek ziren cazadores recolectores. Eta gero etorri ziren utuak, hauek ja... Artisauak, tuatak, pigmeuak artisauak ziren. Bueno, kontratatzen, beraien artean, hain arrazistak ziren, nion nintzenean biztanleriaren 4% edo zen soilik. Ja, gutxitu egin ziren. Eta oso arraza endogamikoa zen. Eta, hauek kontratatzen zituzten hiltzaile bezala. Ehiztariak ziren ez gero, eta beraien artean ez zituzten pertsonak konsideratzen, tximuak bezala. Bai utuak eta bai tutxiak, hauei tximuak bezala, eta, gero, hauek jatorrizko garai batean biztanleak ziren, zonalde hortan, gero utuak etorri ziren, hauek nekazariak ziren, pigmeoak zapaldu zituzten, eta gero tutxiak etorri ziren, minoria bat, baino ja abeltzainak gizarte jerarkizatuagoa, eta besteak zapaldu zituzten. Eta gero, kolonioak etorri zirenean, alemanak eta belgiarrak, tutxien hierarkia hori probestu zuten, jende hori menperatzeko. Bero onurako, ez? Genen kafia baita ere... Eta, aipatu behar, nik beraiekin frantsesez hitz egiten nuen, eta nire garaian, ni inglesarekin 0 patatero, ni frantseseko garaikoa naiz, eta hauekin hitzeikia oso divertigarria zen, zeren Frantzira baldin bazoaz oso fin hitz egiten dute, baina hauek nik bezala pronuntziatzen zuten, zeren beraien hizkuntzak Inia Ruanda deklinazioekin da, euskera bezala, oso golpeka, oso, eta hauekin frantsesean primera moldatzen nintzen, oso divertigarria. Benagarria izan zen hori, 92an jun nintzenean, gaztetxoak, fusilekin, armekin, orduan irten. Gerra zibila kontekstuan, ez? Gerra zegoen, baina orduan, ez genekien ez hemen, eta noiz jakin genuen, 92an genozidi batek. Denean, eta erretratatu nituen, eta ezagutu nuen jende pila. Hil egin zen, edo ies Kongora ez da, edo bertan hil, bai. Ezagutzen dituen asko gero etorri zitzaidan, besta bat erretratu hain nion, bere aizpa etorri zitzaidan, eta argazkian nahi zituen, gero mendeku hartzeko, jende hori bilatzeko, eta nik esan nion, lan hau arkeztu nuenean, en nuen bere iztu gutuak, tutxiak, pigmeoak, hemen anekdota gisa kontatu, pigmea zela, baino, eta en nuen materiale hori erabiltzerik nahi mendeku egiteko. Oso historia gogorra. Oso jaibia, bai. Bai, ekarri dugu bertze irudi bat. Bai. Eta nahi genizun galdetu zehazki irudi honen testu ingurua zein den. Bai, zu pentsa emakume honek daramana, hor, lehen pigmea ikusi dugu, bai, poteak egiten, eta pote horiek, buztinarekin egin daude, 9 pote daramatza buruan, hor ura eta elikagaiak eramateko erabiltzen zituzten. Protezioa buruan da banana hostoekin egindako tramankulua, eta, beti gizon txuriari berai zian, utu batutxi, eta, utu da gizon utu bat, eta bautu dira asko.
Orduan, ni nintzen umuzungu, gizon txuria. Umuzungu. Orduan, umuzungu, donde moa amafaranga. Amafaranga, jan beraien dirua. Orduan, erretratua egiteko beti negoziatu egin behar zen. Alde zaur, gehienetan amafaranga eskatzen zuten, emakume honekin regateoa, erretratua egiteko. Gehienetan praiekin gindoa zenez gero, uste zuten ni ere praia nitzela, eta zeiten du praia belarritakoarekin, ez? Asko bazilatzen genuen, baina han jende txuria umuzungoak gine ziren praiak eta gu turista gisa oso arraroak. Orduan, kontestua zein da, emakume honekin erregateatu ondoren, Ruandar franko batzu txampon bat eman, eta utzi zidan erretratua egiten. Eta erretratu guztiak dira aurrez aurrekoa, jendea kamerari begira, eta kasu batzuetan hurbiltzen nintzen enfoke minimora, 55 zentimetrotara. Angular pitxin bat dauka objektibo horrek, orduan, angular batekin erretratua egiten baduzu, desproportzionatu egiten dizu lehenengo planoa. Orduan beraiek bai zituzten espoina hundiak, sudurra hundiak, eta kasu batzuetan apropos esageratu egiten nuen teknika hori, baina beraien duintasuna mantenduz. Esageratuz, baina orduan testu ingurua hori da, negoziazio baten ondorengo emaitza. Baina zu pentsa, bederatzi pote janariz beteta. Nola egokiko zuen bizkarrezurra emakumea. Bai, eta horren arira ere, justo negoziatzeko horren arira, galetu nahi genizun ikusi dugu ikertzen, 2008an mutil bat joan zela Ruandara argazki, bideoa doztak egitera, eta debekatua zegoela errantziotela. Eta gero jarri omentzun Twitterren kexaren bat edo, eta azkenin baimena eman ziotela. Orduan, ez dakigu nahi genuen jakin zuri, jarri zizuten debekuren bat edo, baina orain erranduzu negoziatzen zenuela horiekin, orduan. Bai, ni praien eskutik nindoan, beraiek integratuta zeuden, horrelako lan bat egin nahi baduzu, bakarka baldin bazoat, jaidakazu. Norbait errespetatzen dutena, miresten dutena, horren eskutik baldin bazoat, emaitzak lortzen dituzu. Baina gu bakarka, nik enuke lan hau egingo hori garbi dago. 84an itzuli behar ginen. 82an irakaslei emanen ikastaroa, argazki ikastaroa arte eskolan, Niondoko arte eskolan, eta 84an helburua zen ikaslei ikastaro bat ematea. Eta apirilean, zendu zutenean bertako lehendakaria, dana pikutara juntzan, militarrek atera behar izan zuten Jokin, Otaegi eta hainbat jende, eta gero pelikula bat egin zen horren inguruan. Nik ez dut sekula ikusi izan nahi. Eta eskapaz. Ikusita dut bai. Nik ez dut ikusi nahi. Oso gertuko esperientzia da. Nik bizi izan nuen ura, eta gero aipatu didazuna, badaki James Nashway, Reuterseko argazkilari ospetsua joan zen Ruandara, genozidioaren ondorioak atera zituen, bere argazkiak publikatuta ikusi ditut, eta nik egin nuena beste historia bat da, ez dauka zer ikusirik, orduan hortan ez nahi sartu, ez dut sartu nahi, ni horrekin geratzen naiz. Zeren hortik irten, eta hau belgiarrek kolonizatu zuten alemanen ondoren. Orduan bertara juteko Bilbo-Bruselas, Kigali Bujumbura. Orduan bertatik bueltan hilabete bat pasa ondoren, Bruselara aiatuan loa egin behar izan genuen hotelean, ni nire apretekin, oraindik Ruandako hautsa zeramaten apretak soinean nituela, hotelera joan, bufet bat, kriston janari pila, komunera zoaz eta telefono bat daukazu, komunean etxerita zaudela telefonoz deitu alizateko, orduan ez zegoen mugikorrik. Orduan konturatzen zera eta orduan hasten zara erreflexioak egiten, nun egontzaren, zer bizi izan duzun eta nola bizi garen hemen. Beraz, hau, netzat izan zen, esperientzia itzel bat, nun, pentsarazten dizu, nola bizi garen, nundi datozen, eta gauzei beste balio bat ematen. Eta duintasuna, eta errespetua zerten. Jende honek kriston duintasuna zeugen naiz, eta erropa kaskar bat eraman, doktore irtetzen ziren, presentziarekin. Ondia. Bai, alde handia dago baitare argazkilaritzak, distantzia argazki ateatzen duna eta zeri ateatzen diozu eta nola egiten dezun. Askotan hori Susan Sontageek ante el dolor de los demás klasean hitz egin dugu honi buruz.
gerra, kazetaritza, argazkilaritzatik abiatuta, askotan badago hor galdera zertako, ez? Bai artista batzuk gerturatzen, argazkilari batzuk gerturatzen dira asko horrore horretara edo bortitza den horretara, baina baita ere, ze erabilpena du horrek, ez? Orduan, hemen bada beste lan mota bada, dokumentalagoa, esperientzia bat, eta hor bai nik uste Gorka Salmeron bat gaztia hor, harremantzen, kontekstu horrekin modu duin baten, ez? Distantzia hori lantzen da holan, sekarritan ezkan beste bi referenta aipatzeko, eta ez ditut bere argazkiak jarri nahi, baina honi buruz badagoela limite bat, ezta? Nola egiten dezun lan, eta nola lantzen zu distantzia hori garrantzitsua dela. Bai. 84an prentsan ikusten zena hildakoak eta hildakoak ziren. Eta nik garai hartan 84an liskarra genozidioa sortu zenean, La Vanguardiari saldu nion erreportaia eta irudi hauek publikatu zituzten hiru orrialdeetan. Eta beste ikuspegi bat. Beste ikuspegi bat, bai. Eta azken galdera ingo dizuguna Ruandari buruz, justo duintasun hori eta dotore joak izidela eta horreri buruz, ekarretugu bertze bi argazki. Bai. Hau, pixkat provokatu egin nuen. Asuntua da, karo, aipatu bezala, ez zuten ohitura umuzungoak izan txuria ikusteko. Orduan, umetxo hauek ez zuten umuzungurik ikusi. Hor, genbiltzan, Ruanda el país de las mil colinas, eta etxetxoak, eta hemen gindua zen paseoan, mendian 2 ordu edo eman genituen, eta etxetxoak, eta etortzen ziren ume guztiak, eta hau muzungu, eta hauek, gizon txuria ikusi zutenean, el koko, beldurtu, eta orduan, ni hurbildu nintzen, erretratua egitera, eta anai zarrenak txikia babesten du. Eta negar batean dago, umuzungoa ikusi duelako. Gero, pena eman zian, gaino, umei argazkiak egitea nahiko erresa da, eta kokoteraino nago, beti leku exotikoetan, umeen erretratuak oso erresa da, umeekin jolaztea. Baina, honek gero pena eman zian, berriz diote, umuzungoa, isajua beldurtuta zegoen. Gaur egun, oituta gare, arraza ezberdinetako jendea ikusten hemen gaur egun, baina ni txikian nintzenean, que viene el koko, gizon bez bat ikusi eta igual beldurtu egiten ziren. Ezberdina dena beti, gauza ezberdinak edo ez ezagunak beldurra ematen digute. Kasu honetan, beldurra eragin nien ume hauei. Eta azkeneko biruditan, hemen adibidez ikusten dugu daudela nahiko ezberdin jauntziak, batzuk, arropa dotoregoa izango zena, eta nahi genuen jakin, ikusten zen jende haunitz edo desberdintasun haunitz euren hartin, edo justo kasu honetan den excepzio bat edo. Hemen, bi erretratuetan azaltzen dira praientza lan egiten zuen jendea. Ezkerrekoan, ezkerreko argazkian eta ezkerrean dagoena, praientzat kozinaketan eta erropa garbitzen ibiltzen zen, Zelesten. Eta eskuineko erretratuan, eta eskubian dagoena, Fausta, praiei erropa josten zizkien, niri argazki kameraren poltsa ere ondatu zitzaidan, eta josi egin zidan. Eta argazki hauek, beraiekin hitzartu genituen, familien erretratua egiteko, eta, Faustaren familia ura jostuna zen, dotore jarri ziren erretraturako, eta, baita ere, aipatu behar, lehen esan dute, ez dut bereizketarik egin izan nahi, arrazeari dagokionez, baina, batzu utuak dira eta besteak tutxiak dira. Eta Fausta gerratean akatu egin zuten. Zeintzuk dira barkatu? Jutuak, ezkerrean, eta tutxiak eskuinean. Jutu familia bat, eta tutxiak altuagok, bai. Fisionomia bat dut. Baina, niretzat, nik ez nituen bereiztu nahi, pertsonak ziren. Claro, noski. Esan behar nun hori, esan zula altuagoak alemaniarrak 19. mendearen amaieran darwinismoa dela eta mugimendu eugenikua juntzien buruezurra neurtzea tresna batzukin zientifikoki, ze gero belgiarrak, gerra eta gero uste dut izan zela 16an edo,
ja 20. mendian, jarri zieten karneta bakoitzari arrazakin, igual zu hori bizi izan zenun. Eta hori izan, uste zuen, kaukasikoa ziela buru handiagoa zutelako, eta handiagoak zielako, eta zentzu horretan tutxeak naiz eta kopura ez dakitzen bat zen, baina igual 15 eta jutuak zen pilo bat. Naiz eta gehiago izan, hasiera Alemaniarrek eta Belgikakuek kolonietan eman zieten garrantzia kontrolatzeko tutxei hasiera baten. Horretan oinarrituta, edo interesak, diru azken finean, Bai, eta aipatu duzuna kolonizazioaren garaiak, badaude Europako museoetan momiak, beltzen momiak, gaur egun ja kentzen ari direnak, edo badaude dokumentu grafikoak kolonietako garaietakoak nun kaioletan dituzten animaliak, tximuak bezala. Bai. Niri oso jaibia iruditzen zait hori. Eta gero beraien artean ere oso arrazistak ziren. Bai. Oso ondo. Nire partetik hori izan dira alderak. Agurtuko dugu, bane? Gero etorriko naiz berriz. Etorriko da bueltan gero. Mila esker. Eta gu jarraituko dugu, zuzenean. Ze, sekzio berri bat aurkeztu behar dizut, horka? Bai? Bada modu bat, zure lanean, beste artisten lan batzutik abiatuta, zure lanean gogoeta bat egiteko edo murgiltzeko. Orduan, sekziontan, ikasle bakoitzak, ni barne, aukeratu dugu irudi batzuk zuri aurkezteko, eta bakoitzak izango du nola lotzen duen zure lanakin. Ez da lotura zuzen bat izan behar. Lucia Flores, bai? Ez du podcastean agertu nahi, bai, idatzita utzi du, irudi honen barre, aurkeztu nahi dizun zerbait. Eta jarraitzen dugu Ruandakin pixka bat, bintzat Afrikakin, bai? Irakurrikoet? Bai, bota? Bai, soilik, niretzat oso divertigarria suertatzen zait hau, sekula santan ez dute horrelakorik egin nire lanarekin. Behin egin zuten egutegi bat ateran, Legazpiko fabrikako argazki bat hartu zuten, eta remeika egin zuten koloretan gaur egun. Ja ikusten ari naiz, adina ere aurrera doala, nire argazki zaharrak hartzen badituzte eta remeikak egiten azten baldin badira, zerbait esan nahi du, baina horrelakorik eta izuertatu, divertigarria iruditzen zait. Bai. Hortxe, Gorkarentzako argazkia atalerako eta Ruandaren gaiarekin lotuta urte berean, 1982an, Afrikan hainbat gatazka gertatzen ari ziren, besteak beste, indarkeria uholde handia egon zela aurkako alderdi politikoen artean. Joao Silva, Afrikako herrialde horietako batera joan zen argazki ateatzea eta No Peace izeneko argazki hau atera zuen. Argazki hori interesatzen zait, eta zure lanarekin lotzen dut, biak urte beran, Afrikako lurralde ezberdinetan atea zenituztelako. Hori batetik. Ikusten denez, aurrek gertatu behar ez lukeen gerra bat jasaten dute, eta ihes egiten dute, eta negar egiten dute haiek ulertu ezin dituzten gauzengatik. Eta, kontestuan jartzeko Joao Silva, da The Bank Club horrelako argazkilari talde bat. Eta, bada zerbait, hau kontestua da apartheida, South African. Eta, horren irakurketa edo osnarketa bat. Positiboa ez dakit behintzat kontzientzia edo pedagogikoa, ez? Pedagogikoan sartzen Arritu egin hauzu, nuen ezagutzen. Ez da, Luziak erakutsi zian, bai? Interesgarria, bai? Bai. Hortxe, jarraituko dugu? Venga. Ja, atal hau bukatzeko nekan txapa pixka bat, news atal bat, dala, Zura galerian, Foto Espainiaren kontestuan, haintxe badagoela, erakusketa bat ditzen dala Resistencia en la memoria, visiones de Sudan, eta, barkatu, interesgarria da berriro, distantziari dagokionez, nora zoaz ere egitera,
eta erakusketa honetan dia behatzi sudandiar, eta bertakoa dia, batzuk bizi dira hor, baina bintzat jaio dia bertan, eta interesgarria dago. Madrilen, justo, oain, ez ditut argazkiak ipiniko. Eta informazio gehienekan, baina uste dut, pasako garela beste atal batera, zuzenean, bai? Venga. Horretako, gonbidatu behar dugu Garoa Zubikarai. Kaixo, Garoa, zer moduz? Kaixo, ondo. Ondo, nondik zatoz? Ondarru. Ondarrutik. Eta, zea, argazkilaritzako, bat mailako ikaslea, ez da? Bai. Zure irakaslea. Bai. Oso ondo. Vale. Atal berri bat, Bai. sartuko ezu? Bai. Hautziko zaitut. Bai. Horrekin, bade? Danik izan da, ben latxei, Ruandako zerixi albo bateala eta ni nahiko neban murgildu beste zerixi baten deitzen dela, arrantzalin zerixi. Eta, bueno, nik aukeratu dut hori, ondartarrana, kostakuna. Dudipe. Oso urrekoak. Arrapatu zaitu lehenengoan, bai, dudipe. Eta lehenengoko galderi izango zen, atzea zaten bazu. Atzea? Bueno, bale, Aurrera. listo. Hori, kolore eta mugimendu asko ikusten dugu zerixin, eta, bueno, zerixin argazki Guazen gehienak. irudia jartzea, ez dakit jarri duten, oain, oso ondo, barkatu. Vale. Aurrera. Hori izan dutena, kolore eta mugimendu asko ikusten di zerixin, argazki gehienetan, eta zan galdetzeko ia zehatxitan. Hori mugimendu ero hori kolori, ez? Hori exagerazioei argazkixetan. Bueno, honek bere zergaitia dauka, eta txapa pixkat botako dizut guzti hori azaltzeko. Hau enkargo bat izan zen, Gipuzkoako Foru Aldundiak badauka liburu sorta bat bertan bilduma, eta hor gai ezberdinak lantzen dira, burdinolak, arantzazu, baserriak, bueno, eta Donostiko Untzi Museoak proposatu zuen Foru Aldundian, Gipuzkoako Foru Aldundian, arrantzari buruzko liburu bat egitea sorta edo bilduma horretarako, bertan bilduma. Liburu bat egiteko enkargu bat izan zen hau, bizitzan izan dudan enkargu potenteena, zeren urtebeteko lana izan zen, kostera guztietan, hainbat untzietan, eta liburu baterako behar zuen izan, beraz, kolorea egin behar zen. Ni ordura arte gehien bat txuri beltzean, hainbat gauza egin izan ditut koloretan, baina txuri beltza da nire espezialitatea. Orduan, pila bat kostatu zitzaidan lan honi zentzu bat ematea, eta ikustea nondik nora egin nahi nuen. Ni lehazpikoa naiz, dela Gipuzkoa profunda. Eta hor bi pantano ditugu, baina itxasoa nuen kontrolatzen, kosterak nola zijoan zen, orduan, claro, enkargu hau, koloretan, lehenengo gauza bat, zer egin nuen dokumentazio lan bat. Ikusi beste argazkilari batzu zer egin zuten, Untzi Museora joan, eta hemen baita ere, Untzi Museoko arduradunei esker, berai jarri zidaten harremanetan kofradia ezberdinetako arduradunekin, eta hauek berriz untzietako patroiekin. Zeren, zu ondarrutarra izanik badakizu oso eszeptikoak direla eta oso superstiziosoak, eta orduan, claro, kanpoko bat untzian eukitzea, niri untzi baten kontatu zidaten, argazkilari bat behin portu batean utzi zuten arrantzarik ez zutelako. Eta, bueno, beraz, kolorean egin behar zen, hori baldintza zen, liburu baterako zen. Orduan, niri proposatu ninduten argazki hauek egitea. Kostatu zitzaidan, eta, karo, garai hontan ez zegoen digitalik, oraindik hau diapositiban eginda dago. Orduan, bazegoen diapositiba bat, froga ezberdinak egin dituen pelikula ezberdinekin, eta Ektachrome 200, Ektachrome 200S, forzatu ziteken 800era. Eta orduan 800 isora forzatuta pelikula hau, grano gehiago ematen zuen, baina kolorea behartzen zuen kaina bat. Orduan, kolorea egin behartzen, caña de color, o sea, que no quieres taza, pues taza y media. Orduan, koloreak hemen pelikula horrekin, suerte haukin non, pelikula hori aurkitzen, eta argazki horiek egin ziren libururako. Nik aldez aurretik, esan bezala dokumentatu nintzen, ikusi nuen beste argazkilari batzuk zer egin zuten, enpapatu nintzen pitxin bat asuntuaz, eta gero, aurkitu nuen, kostazitzaidan, zer egin nahi nuen. Gero badago beste atal bat, da, objektuak,
museoetan, edo, zeren, aipatu behar, liburu honen testua, behar bada izena ezaguna egingo zaizue, Josu Iñaki Erkoreka, zen. Erkoreka. Bai, Urkulluren bigarrena izan dena orain arte. Hau Bermeokua da, eta asuntu hauetan aditua. Berak egin zuen testua, 1988an, oraindik zan un delfín del PNV, o tiburón, eta, berak testuak, eta nik argazkiak, eta, alde batetik bat, zegoen, libururako ilustrazio lana, baino gero bezalde, nire ikuspegia, eta hor, kolorea sartu nion, eta mugimendua ere, zeren gauez lan desente egiten zuten lauez, argi gutxi zegoen. Orduan, esposizio luzeak, mugimendua ere hartzeko, eta gero flash kolpe bat. Baina, kamera horrek, bi kamerekin nindoan, eta kamera horrek flasharekin erabiltzen nuena, zuen sinkronizazion ala kortinilla trasera. Hori zer da, flasha botatzen duzunean, normalean, obturazio ematen diozu, eta, segundu bateko argazkia. Botatzen du flasha esposizioaren aseran. Normalean, baino, ala kortinilla trasera, flasha botatzen du justu obturadorea itxi behar denean. Eta ez da gauza bera, segundu bat eman, eta mugimendua alde batera edo bestera. Argazkiaren emaitza ematen du, aurrera kajun beharren atzeraka doala. Finkatzen du ez, azken momentua, igotzakoan. Ez dakit erantzun dizudan edo kriston txapa sartu dudan. Bai, ondo. Beste galdera bat zan, ia zelan bururatu datzen idei, baina ezazu enkargo bat zanela. Liburu bat etxeko. Eta beste galdera bat zan, bizkat azizala horretxatxi berbetan, ia zelan hartuen arrantzalik zu euran lan intzartzi eta hori argazki hartzi zelan hartu isamen eurak. Irteara luzena izan zen egaluzeta. Egaluzeta, 6-7 Hondarribiko bikinguekin, eta orduan niko eta 9 urte, baita ere, baitzen zidaten txabal. Aseran oso itxiak ziren, oso itxiak, eta nindun dute nahi, baina egunerokotasuna dela eta konbibentzia, elkarbizitza hori, azkenean, kriston rolloa beraiekin, eta kosta egiten da. Azeran, urruntasunetik, baino, Euskaldunak oso itxiak era, baino, behin ja irekitzen garenean, elkarbizitza hori oso polita izan zen, eta kriston esperientziak bizi izan nituen beraiekin. Nire urte betetze eguna hor pasa nuen, eta txipiroi kasuela preparatu zidaten netako. Eta txipiroian kortxua. Txipiroi kasuela jannon, eta kortxuakin zer egiten dut, txabal, que es el kortxo de los txipirones. Erailtzen zuten kortxoak, txipiroia bihuntzeko. Beste leku batzutan aldez aurretik kongelatu iten ditue. Eta kasu honetan, kortxo berdina, garbitu, gorde eta berri txipiroia prepatzeko. Biguntzen ditu. Bigundu egiten ditu. Doi fe, zeren txipiroiak, itzelak, hori anekdota gisa. A ber, igual, itxarango momentutxo bat, pantalla, joan eintzaigu. Baina, egingo dugu atzea. Zegeratu beha hontan, jarraituko dugu irudiekin, mila esker teknikariak. Hemen dakau beste bat. Argazki zer ikusten eguan, ikusi nahan hausi argazkixe, eta generalin argazki guztik akordaera izan Ondarroko pintxore batei, Feliz Beristain, eta gero egon itxan beran lanak ikusten, eta konturatu nitxan honeaz argazkixaz oso antzeko pintxura bat aukela, eta nahi netzun galdetu, ia bazek isen duen pintxuria txikixe, ero kasualidade batan. Ez, hau errunen ezagutzen, bai dela oso ezaguna da Ortiz de Txague, argazkilari piktorialistak badauka erretratu bat, karbon freson teknikarekin, orain gaina ikusgai dakazue Museo Universidad de Navarra Opuseko museoa Iruñan, badago 10 urte dira, daramat martxan daudela, eta aurten doainek ikus daitezke erakusketak, eta Ortiz de Txagueren bilduma guztian dute, baino antolatu dute beraien funtsen erakusketa oso potentea,
Eta hoien artean, badago Ortiz de Txagueren oso ezaguna den arraunlari baten erretratua, oso piktorialista, Ortiz de Txague, baina enuen ezagutzen, hau, asko ikasten ari naiz ni gaur ere zuekin, placer bat. Begira zondo. Bueno, eta amaitzeko, ekarritxuaz argazki batzuk, neure familixinak, txineukanak, bebai arrantza giruaz zerkusixe, neure atxitxe arrantza juten zaneguk, eta zeuk ikusteko hori. Hauek dira karretearekin egiten zirenak, Kodak. Kodak paperean, ja ikusten da... Igual Dani ipini... Denboraren poderioz. Pantailan, Gorka badago argazkiak ikusten, eta hauek izango ziren garoarenaz? Bai. Familiako argazkiak. Horikiak, Akordatzen ari naiz nire lehenengo irteerak. Lehenengo irteerak egiten ditu egunekoak. Eta nintzen mutrikuko masillasekin. Masillaz deiten... Masillaz deiten zioten, zatik bere aitea ere masillaz zen. Eta bere aitearen untzi txikia zituzten. Bueno, zeukan ikurriña bat, eta gerra zibila etorri zenean masilla jarri zion ikurriñari. Orduan jadanak masillaz ziren. Orduan, karo, masillaz, eta bi arrantzale untzi txiki batean, nire lehenengo irteera, ekaitza, ni botaka, hor lurrean, bere kabinaren atzean dagoen, txoko batean lurrean etzan da, zutik genitzen kabitzen lurrean, bolandaka alde batetik bestera, dana bota ondoren, bokautxo bat jan, tripa bere onera juntzien, eta nun jekitzen aizenean, hor masillaz, irratiarekin pastilla, el fotógrafo se acaba de levantar. Da gero, portura ya, eta dana bazila zen, que chaval, hoy lo has pasado mal, Sí, bai. Pasa behar da gai. Ogi bide oso gogorra, arrantzaleak gogorra. Bai, nuski. Ni garoa, akarri zut ikusteko nire aitonaren errekreo lizentzia. Eta gerozuk ikusiko ezu, iruditan, jarrita akat. Eta da, bai, joan zan ternuara, gaixotu gintzan, eta gero hartuzun lizentzia hau, errekreoa da, ez dakit ez, gaztelugatxeaino, gero hortik ez, gure fronteren onduan. Eta gero ontzan lan egiten, ontziolan jaizkibelen soldadore gisa, Pasai San Pedron, nahi? Orduan nire itxona baita ere, arrantzan egon zan. Zuri baita ere garoa, asko gustu zaizkizu Gorkaren irudiak, zizu, kontrastia, kolorea, saturazioa, zarata pixka bar, nahasmendua, gustoko dezu ezta? Bai. Bet zure lanetan. Bai, antzematen da. Eta hori bai, politxa esan dezuna forzatzia, karo, karrete batzu forzatzen badituzu, igual 200-etik 800 unera, badizu beste kolore mota bate badizu, saturazio potoloagoak edo kontestuaren arabera edo arpista. Pelikula horrela formulatu zuten zan, Kodakek atera zituen azkenetariko filmak, eta zegoen espreski diseinatua saturazio gehiago emateko forzatua egiten zenuenean. Hori bai, laborategiak kapullo hutsak dira, forzatzean errebelatua bikoitza kobratzen zuten. Bai. Bueno, horrela negozioa. Etzen merkea, eta are garestiagoa oraindik, forzatua bikoitza kobratzen zutelako. Oso ondo, jarraituko dugu, gatu pixka bat, ze hau baita ere arrantzakin dago harremanduta, nik karrizkizut irudi, bai, eta ezagunak, izango dituzu behintzak egilea, Sigfrido Koch, bai, eta baita harremanduta, dago noski, arrantza mundukin. Hoi da, urtea jaio zan urtia, hauek garaia, ez dakitzen bat urte izango zituen, baina 60 inguru, 60an, edo hortik, los 70 ya pixka gehiago. Bueno, Koch tarrak familia guztia, Willy Koch zen aitzindaria, eta Willy Kochek Legazpin ere fabrikan argazkiak atera zituen, gero Sigfridok... Eta txilira horretan egon zamaita esartuta, bai, barkoa, segi. Sigfrido egiten zituen argazkiak, ikusten duzu grano hori, eta
Bai, agoratzen nahi txikitan kaja laboralera jun eta egutegiak, Sigfrido Kotxen argazkiak, dantzariak ikurriñarekin eta grano hau, estilo bat definitu zuen. Gizuen ze filtro erabiltzen zuen hori egiteko, goxokien zelofan koloredunak. Bai. Objektiboaren aurrean koloredun zelofanak jartzen zituen, eta honek ere bere lan pertsonala dauka, eta gero enkarguak, baino txikitan niretzat erreferente bat izan zen, eta gero arrantzaren lan egiteko dokumentatu nintzenean bere argazkiak ere liburuetan ikusi nituen. Esan dezuna interesgarria da, eta hain jarriko hau dela, urrengo argazkian nabariagoa da, arratoia pilak ez ditu, itxek, arazo teknikoak. Muituko ditut pilak, hau mito bada edo. Problemas del directo. Bai. Bueno, esan behar nun, eta gainera pasan izun, gogoratzen zera pasan izun Asier Mendizabalaren testu bada, ordiziko artista bat, eta badu ikerketa bat honen inguruan, eta berak intzun lana dituzun soft focus. Eta zuk esan dezuna horretan hitz egiten du, testu horretan, hitz egiten du nola 80, hamarkadetan, nola bilakatu zen, eta en los 90, nola bilakatu ziren horrelako irudiak, egutegitan jartzeko horrelako argazkilaritzari dagokionez, irudi laus hori, soft focus hori, zerbait identitarioa, nola baitez. Eta Sigfrido Kotxe Arrutien lanak horrelakoak ikusten dira pilo bat. Eta esan zu zelofanarena, eta noski baiet, baina baita ere Asierrek topatuzun argazki bat, hor dago Sigfrido, eta lainotzen nahi du bere arnastekin, lentia egiteko baita ere horrelako efektu hori. Flua egiteko bai, atxa bota optikari eta... Hori da. Dena den teknika hau ere erabili oso famatua Hamilton. Hamilton, bai, baina horrek egiten zuena zen neskato gazteak, bilutxik eta horla oso... Gaur egun pederaztiaren mugan egon litekena, edo ez dakit oso... Baina, tipoa famatua egin zen, baina Hamilton begiratu ezazue, eta badaude horrelako teknikoki puntu hau dauka. Kontzeptualki eta edukiei dagokionez, neska gazteak. Beraz, testuan... Ez zait interesatzen, baina, teknika egiten dela eta aipamena botatzen. Baina, ondo lotu ez duz, Asierrek testuan iteakoan horren barne, hitz egiten du horri buruz, Hamiltoneri buruz aipatzen du. Bueno, Garoa, zerbait gehiago esan nahi duzu? Ez, hori esan dena. Mila esker. Zeuei. Eta joango gea beste atal batera. Gonbidatu berri badugu. Opa. Kaixo, Jone, zen moz? Bai, ondo. Ondo, nondik zatoz? Barakaldotik. Zer moz Barakaldon? Oso ondo. Ondo, ez zatu zeunero, ez? Ez, bizi naiz. Bale, ingo dugu biraketa bat, gaietan, eta... Zer ekarri guzu? Bai batzuk ekarri ditut, zure lanan ikusterakoan, nire lanekin nolabaiteko erlazioa ikusen nolako, ametzekin pasean lehenengoa, eta gero Lehazpi industri paisaietara bueltatuko gara. Azteko, hemen ditugu argazki batzuk, basatu igual. Ia hiru ez, hasi. Bai. Sin más, argazkietan, zu agertzen zara, agerian dagoenez. Eta, zure izaren islapen hori autoeman daiteke, eta, era nahiko hurbiletik. Eta galdetu nahi nizuke zergatik sartzen zaren kontakizun grafiko horretan, eta noiz sartzen zaren. Erabaki hori ez da? Nola aukeratzen duzun zein honetan sartu? Bueno, el buruen katsu hauek, garai batean argazkiak egiten dituen hasta debajo de las piedras. Eta guain, me lo pienso 2 veces antes de echarme un pedo. La makarra esan da. Eta gero, hasiera batean, inkostienteki edo
bai, tripetatik esan dudan hirugarren aldia da, hori izaten dudala, eta gero zenbat eta gehiago jakin artearen historiari buruz, argazkintzaren historiari buruz, geroz eta selektiboagoa bilakatzen zara. Orduan, baina badaude momentu batzu, eta hori, unerokotasuna edo momentutasuna, eta baita ere, nik nire buruari argazkiak itea autotratuak, deitzen dut. Autoerretratua ez, autotratua. Nire tratua nik nire buruari, ez? Autotratu, ez? Orduan, honako hau, aurkikuntza bat izan zen, hemen oso divertigarria iruditu zitzaidan, ispiluan zeuden zikin beltzoiek kokatu nituen justu enkuadrean, kearen itxura egiteko. Eta, baita ere, dokumento bat eukitzeko, hor mozolo bat egindan, laro eta mail urtean, nola nindoan, kamerarekin, kaskoarekin, eta, gauza batzu aurkitu egiten dituzu, beste batzu eraiki egiten dira. Eta, autotratuak, desente dauzkat, eta gaur egun, mobilekin, karretekin asko pentsatu behar duzu, dirutza balio dute. Gaur egun mobilekin, desente, eta ametxekin paseoan, zen serie bat, hor erdipurtik geratu zena, hori izan zen, amets nire bigarren semea jaio zenean, eta bera zaintzen, etxegizon lanetan, niri tokatu zitzaidan, etxegizon lanak itea, txikitoarekin, eta tarteka argaziak ateratzen dituen, eta autotratuak baita ere. Eta hor jarri duzun ura, nire aurpegia ezabatuz. Eta lehentasuna eman jostailuari. Eta, uste duzu da, telefono bat nahiko zarra. Baina, tramankulu hauek, aukera ematen dute, edo zein unetan, argazkiteko. Dena den, nik beti, mobilaz gain, beti karrete dun txuribeltzeko kamera bat aramat soinean. Beti edo gehienetan. Oso gutxi erabiltzen dut, baina behar bada erabiltzen azten naiz, eta karretea suntxitu egiten dut bapatean. Oso interesgarria. Eta bestetik, nik ulertzen dudan moduan street fotografira pasatuko gara. Badaude beste argazki batzuk. Aurrera noa? Bai. Bai? Guazen argazkiak jartzera. Bai, aukeratu ditut taldeka. Bale, aurrera beste bat. Eta, bi galderak. Badira, bi gehiago, bai. Orain esan duzu moduan, galdetu nahi nuke ea aurretik pentsatutako argazkiak diren, edo momentuan ikusten dituzun elementuekin jolasten duzun, edo, eta zerk motibatzen zaituen argazki hauek ateratzera. Hau, behin da garriz ikusten nuen, amets paseoren ematen nuen, erdigunetik tren geltoki aldera. Eta geltokira juteko pasabide honetatik juten zinen, eta behin da berriz ikusi nuen pintada hori, ez? Eta halako batean grisaren aurrean gorri bat topatzen duzunean, gorriak grisarekin duen kontrastea oso heavia da. Grisak seriotasuna transmititzen du. Elegantzia, doktorezia, baina gorriak grisarekin daukan gaina, hori gainera, refrakzio horregaz, ez? Eta hori ikusitan neukan, baina horrela aurkitzen duzunean, zan nuen, hor dago, eta hau egin nuen mobilarekin, eta gero baita ere, erosi nuen Hasselblad kameraren respaldo digital bat, Phase One, eta baita horrekin egin nuen hainbat tomatan, eta resoluzio nahiko majoan. Orduan, alde batetik, mobilarekin tipita paula egindakoa, zerbait aurkitua, baina behin da berriz hor daukazuna. Eta azkenean ikusten duzunean esaten duzu, hor dago. Atera behar dut arrazki. Eta bukatzeko galderekin, gai askoren inguruan hitz egin dugu, eta zure estiloa hiru-hitzekin bai. Ze galdera maltxurra. Bota. Ez duzu bokatu. Ez hori. Hori? Bai. Vale. Definitzea. Bi hitzetan izurratu da, zu. Zaila da. Ez, nik beti izan dut, izan naizela salsero bat. Argazki gintzan, esperimentatu dut pila bat. Alde batetik dago txuri beltzeko argazkia,
Baina gero bestalde manipulatu dut, muntaiak egin, diapositibekin, analogikoan, gero irudi horiek grabatura eraman, serigrafiara, baditut beste atal batzu, esperimentalagoak, ja, piktorikoagoak. Orduan, nik beti izan dut saltxero bat naizela. Gero, Arte Ederretan lizentziatu nintzen, ja, beranduxo, 40 urterekin, orduan, Arte Ederretan lizentziatu bezala, ja, salsero hori esan dezaket hitz potoloekin. Argazki gintzaren lenguaiaren aukerak zeintzu diren ikertzea gustatu zait. Como suena, Ez baina, asko esperimentatu gustatu zait, orduan atal oso ezberdinak landu ditut. Bat zegoen kamera panoramiko bat, nun objektiboak bira egiten zuen, 150 graduko kobertura ateratzen zuena, Noblex bat, Noblexan marka. Negatiboak 6 bidera 12. 6 bidera 12, osea, karrete batean 120 formatuan ateratzen baituzu 12 argazki 6-6, horrekin ateratzen zenituen 6 argazki, baino 6 bidera 12 negatiboan. Da horrekin harrapatu nuen pedo bat koloretan. Arrantzarena egin baino lehena, hasi nintzen horrekin koloretan, baino kamera mugitzen. Eta, karo, zuk ikusten duzu emaitza eta gaur egun daukagun kulturarekin argazki horiek ikusten dituzu paseoak eta paisaiak bilduma, eta 1986 kamera panoramiko hori utzi zidaten, gero erosi nion tipoari, eta, karo, zu hasi karretea botatzen koloretan, errebelatuak, neukan, 200 piko mila pesetako pufo bat, karreteetan eta errebelatuetan. Eta, bueno, argazki mogituak, paisaia, natura, zerbait oso impresionista. Gero kopiak, erakusketa egin nuenean, kopia handienak ziren 1,25 m, bider 3 metro. Eta, karo, gara, multipleak, orduan, igual, zegoen muntaia bat, hemen Gasteizen erakusketa egin zan, en el Archivo del Territorio Histórico de Álava, 1988, muntai bat, 11 metro hartzen zituena paretan. Bueno, lan hori, koloretan egindakoa oso esperimentala, hori ez dauka zerikusirik honekin, orduan, ezin dut nire lana definitu, zeren salsero bat naiz, izan du naiz, eta gaur egun formatu handiko kamerekin, 20-25 zentimetroko negatiboekin, kamera handiak eta txuri beltzea. Eta 51 urte daramatzat argazkiak egiten, eta sasoi bakoitzean gorputzak gauza bat eskatzen dizu, edo bolada ezberdinak ditugu, edo naiz eta gauza berdina hor egon, sarrera hori, Legazpiko sarrera ilun hori 11 aldiz atera dut argazkietan, baino begiradak ezberdinak dira, naiz eta gauzak hor egon gure interesa, gure begirada aldatzen doa. Bai, bota, zerbait izatea horren barne? Ez. Esan nahi nun oso interesgarria dela artian, eta esperimentazioaz askotan estilo bat izan alda, zona de konfort bat, eta hor ematen zu denbora, baina hori apurtzea, eta mugitzea estiloari dagokionez, mugitzen base asko, esan nuke ez da hola estilorik, egun dira interesan hitzak, eta hori interesgarria da artean batez be, baina konbentzio guztitan, argazkilaritzan denetan, ez? Politia da hola nulertzia protesua. Ikaslei gauza bera esaten diet, behin da berriz, arriskoak hartu. Claro. Eta, ondatu egingo dut, orain, oso polita dukat. Ez baduzu arrisko hartzen, interesgarriena prozesua da. Ez polita, ez, hartu arriskoak eta ikasi, eta irten zure konfort eremu horretan. Hori da. Bai, hori gozatu behar da. Bai, guztiz ados. Bueno, eta orain, beste argazkilari baten lan batekin nator, Elisa Miraiez, loba lana. Eta, bueno, nik ikusi doan elementu horrela esanguratzua zure lanetan maskulinitatea nola lantzen duzun eta zure ikuspuntutik. Eta, bueno, hau guztiz kontra jartzen da emakumetasunarekin zerikusia duelako. Eta, bueno, nahiko interesgarria ditu zaizkit, nola erabiltzen duen kolorea, enkuadraketak, komposizioa... Hor, harritu egin duzu afirmazio horrekin, nun ikusten duzu nire maskulinitatea? Industria, eremuan... Legazpiko bat ez. Nire ustez nire alde femeninoa oso landuta daukat, baina... Bai, izan daiteke, ez ezaten.
Arroitu egin duzu, bai? Zoiaz, klasean hitz egin gendu norikuz, baina lehazpi industriaren lan horretan, nolakoa zan mundua, eta baita ere... arrantzaletan ere, bai. Eta baita ere, lehazpikoa zan hitzaldian, esatezun, zenbat aldatuen mundua, baina, karo, lan kontekstutan, zigarroa, posterrak hori guztia, bazan ikusi Bai, maskulinidade. Bai, oza horrekin... Horan uste dut horrekin lotu nahi zenula, esain beste bera... Dena denik hori ironiarekin ere, bueno, lan guztietan behar bada, beti gustatzen zait, austura bat sartzea, ez? Eta dana beltza baldin bada, batean, pum, bat txuria, edo, erritmo horiek apurtu, eta edo nire lagun batek, arte erizlari oso lagun batek, esaten zidan hori pajaradas. Tú haces muchas pajaradas, de vez en cuando, pajaradas. Bueno, pajaradaren bat ere noizbait sartu behar da. Eta baita erizlari honek esaten zidan, todo lo que haces se va al garete, no me hagas a mí un retrato porque me vas a matar. Osea, zeren fabrika pikutara juntzan, Ruandakoare pikutara juntzan, eta... Azkenean lortu nuen erretratu egitea, eta oraindik bizirik dago. Jarraitu ba. A ber, arrazkiak ikusten ditu, bai. Hau ez nuen ezagutzen, berriz diot ikasten ari naiz. Nola jotzen duen hori, ipurdian egongo ala txuriago argi urdin hori, ez da? Ze kontraste egiten duen. Eta beltzaren misterioa, beltza, zonalde ilun hori misterio kutsu ematen dio. Bai. Da, nahiko brutala irudia, bai. Refrakzio pilo bat, diazen bat... Urdinak, ze puntu ematen dio, hor kentzen diozu urdina eta kontrastea, hor dago jokua. Zu gustoko dezu asko... Bai. Badago zerbait, loteslea dena, uste dut, zuk hau aukeratu izana, zure lanakin harremanduta, batez ametsen paseuak eta horrekin aldeatuta, eta izangoa Joneren kasuan, zu ezagututa, pixka baina ezagutzen geha, oso gustoko ezu bere alokotasuna argazki gintzan. Eta zentzu horretan, baita ere paseotan gertatzea zerbait, gertatzen dena esperientzian. Ikustezu zerbaita, erantzuna sortzen duzu, begiaren bitartez, kameraren bitartez, ezta, momentu horri, ez? Hemen badago zerbait freskura edo fresko den zerbait argazki hartze horretan, ez da teknikoki ez igual arduratzen, ez? Bueno, igual, bai, gusto hola nahitzun, ez? Baina badirudi dela zerbait emaitza dagokiola beralokotasun horri, ez? Edo, ez dakit. Intimitatekin lotzen dut baita, ere? Elisa Millar ez bakizu, nungokoa den, edo... Baina Espainiarra da, ez? Bai. Ekipo ikerketa taldea hortik esango dugu. Badago beste bat honena, bai? Badago beste... Beste bi. Igual prestatu dago, edo. Abortitza, zuzena, baitare, ez? Burura da karkitu orain, Nan Goldin, etortzen zait. Dauka horrelak baita ere kolore horiekin, ez? Ustenozko argiarekin eta bere kolegen erretratuak. Zuzekazun hori baita, ez da? Oso zuzena izatea. Eta kenioa, ez? Eta sufrimendua. Nan Goldin ematen du, podcast bat egiteko. Beste podcast egiteko. Dena, Nan Goldin, no me pone tanto. No. Oain dago aktivista... Beste onda batean dago. Nola definituko, nola ez nuke definituko behar bada hori bai ez erantzun dezaket. Garai baten isla da, bada ez da. Queer mugimendu guzti hori nola antzematen den Andy Warhol eta gero postmodernitatea, batean irudi horiek, ez? Bordia travestine, transexual, transgender dana, hori guztia hor da osartuta. Bere kolegak dira, bere kolegak. Bai, horixe. Bai. Izango du izino pixka bat edo zerbait momentak eta anamorfiko zerbait. Interesgarria. Guztietan baita ere begira da, ez kentzen du, ikusle dizio guztien bestaren begira katatzen. Eta hoa itxirio. Oso interesgarria, mila esker. Zuei. Madrid
Madrileña. Madrileña. Joateakoa Madrileko beste argazkilari bat. Zerbait esan nahi Esan duzu? da guztia. Bai? Uste bai. Oso ondo. Mila esker. Bueno, hemen gaude, berriro. Anekin, bueltatu da, eta aurkeztu nahi dizkizu gustut, pare bat argazki. Bai? Bai, nik ja leheno Ruandari buruz solastu dut, eta bain ja nahi nun zerbait pertsonalagoa bilatu, eta zure lana begira argazki hau ez dakit erlazionatu dut nerekin, gustatzen zaita honitz, iruditzen zait dela haitz poetikoa, ez dakit, nola kontrastatzen duen ondoak eta figurak eta gero lerro horiek tentsio horrekin eta organikoa, ez dakit gustatzen zaita honitz. Eta argazki honekin nik nire referentetan begira arrautu dut Mario Giacomelli, eta hor bere argazki bat erlazionatu dut. Eta, hau, bai. Eta ezagit, testu ingurua izango da guztiz desberdina, bino niri transmititzen dira antzeko zerbait, ezagit zer iruditzen zaizun. Lehenik eta behin ore bat Giacomelikin erlazionatzea, inungo zalantzarik gabe. Eta nik gehiago hitz egin dezaket nire argazkiaz. Hor natura lana txuri beltzean da, kamera ezberdinekin, 25 mm, 6.6 negatiboekin, 6.12 negatiboekin, plakak, 12 bider, 12 eta erdi, plaka kamera hori, trapuarekin. Eta teknikoki oso zabala. Eta aurkeratu duzun irudi hori, bordelen eginda dago, 35 mm kamerarekin, nire irudia, zari naiz, natura lana, nola, teknikoki, txuri beltza, baina formatu txikitik, plakasko kamerak erabilita, formatu ezberdinak. Baina, azken finean, naturan egin nahi nuena zen gizakiaren presentzia sutila. Kasu honetan ez da sutila, bordelen plaza handi baten erdian, zuaiz baten zerraldoa zegoen, zerraldo bat berreraikia. Orduan, zuaiz bat, edo zuaiz ezberdinak, instalazio bat zen, edo ze demontre baino zen, zuaiz handi bat, plaza zabal handi baten erdian, eta kablez beteta zerraldo bat, momia bat balitz bezala, zuaiz baten momia edo zerraldoa, berreraikia. Eta kable horiek, haustura horiek, eta atentzia ditu ziaten, eta lan honetan irudia usartu nuen, baita ere haustura bezala, beste basoetako irudiekin haustura hori emateko. Ez dakit nork egin zuen hori edo zertzen, nik argazkia egin nion, eta... Arte lan bat izango. Suposatzen dut, baiet, baina... Nik hori ikusi nuena zen, zuaiz baten zerraldoa, momifikatua edo berreraikia edo tunea. Bai. Eta gero, Giacomelli, handi bat, hor paralelismo hori, lore polita da, bota didazuna. Bada. Oso, zerbait gehigarri horren gainetik? Ez hori gustatu zaita honitz irudi hori. Ez dakit nire laniteko, nire lanekin ere badu lotura nahiko. Interesgarria da, Giacomelliren garaian, baita postmodernitateari buruz, ari bagara, garaikidea zen mugimendua artistikoa izango zen italiarra arte povera, baita ere Cunelis, Giovanni Anselmo, eta horrelako. Eta zuk esan dezuna Burdeoseko ze horretan, natura baina baita gizakiaren esku hartze hori, baita ere bada postmodernitatearen nabardura bat non artelanak erakusten du justo bereizketa hori, natura eta naturak nolabait gizakiak moldatuta. Italiarren kasuan arte poberaren bitartez datu batuen kasuan ezberdina da postminimalismoa. Baina horre badago harreman polit bat, zau baita ere bada zerbait naturakin lotzen duna, baina da arrastro bat edo ruinakin lotzen duen zerbait, baina industriala da, ez da? Orduan, oso interesgarria, biak irudi zoragarriak, bai. Oso ondo? Geratuko zea amaitzeko aldingo ezu?
Aizuna, Zuk erabaki. geldituko naiz. Bai, Gorka, izangoa derrape bat, amaitzeko, izangoa ping, pan eta pan, bai. Ekarrizkizut, bat, bi, 3 eta 4 argazki. Ez behiratu. Batetik. Bagoaz. Bali Esport, Smart Esport. Igual ja bakizu non bukatuko dan. Zer iruditan bukatuko dan. Interesgarria, austriarra. Akzionismo bienesa zegoen garaian, eta berak intzun bere bidea. Oso emakume potentia. Ezagutzen zenun? Aitortu behar dut, nuela ezagutzen. Osea, ikasten ari naiz pila bat gaur zuekin, plazer bat. Rosaliak badu tatuaje bat hemen, eta dagoatea eta Bali Esporten garai horretan, 70 egindako argazki bat ikeinu eginez. Bara, honek kendu zituen bikotearen taitaren abizenak, eta egintzun Bali Export, eta bere tabako marka egintzun. Aurrera, asko gustatzen zait, Jara García Zor, uste garoari baita ere, hortik. Nuen ezagutzen. Ez? Madrildarra, gozdain gaztia, eta hau zoratzen nau, irudia, ez dakit zer esan ni buruz, baina brutala iruditzen zait. Hau da, beste Jara García Zorren beste irudi bat, kala irmotasun handia, eta nora jo nahi dut honekin? Ba, irudi ontara, nahi dut, tabakoari burzitzi egiteko ez, baina, bueno, pintzat harreman hori badago. Eta honekin bukatu nahi genuen. Uste dut hau, zer egin dezu teknikoki hau itxeko, azaldu ezu? Irudi hau eraikia dago. Eraikia, pentsatuta, premeditación, alevosia y nocturnidad. Aitor, John Wayne. Aitor, nire kolega honenetariko hau, plakasko kamerarekin eginda dago, 10 bidera 12 tardi negatiboa, plakasko kamera, aldrebez ikusten duzu, irudia. Da, bueno, Aitor Fernández de Quincoces, da lehen abizena, eta bigarrena Martínez de Birgala. Aitor, kolega, John Wayne, ditzen diote. Orduan, egin behar genioan, retratua en plan John Wayne. Orduan, hau eginda dago, plakasko kamerarekin. Eta nire estudioan, zapatu batean, gaueko 3:00, botella Valentines, pakete Roslis, eta musika Lou Reed, New York. Lou Reed. Bai. Eta nola, hemen ikusten baduzu enfokea dauka Rosliaren muturrean, begietan, eta transversalki doa enfokea. Enfoke planoa, hau da. Hori egiten duzu plakasko kamera batekin. Hau, hemen baldin badago negatiboa, proiekzio planoa, objektiboaren planoa okertzen baduzu, irudia horrela proiektatzen da. Orduan, bi planen arteko intersekzioa. Hori musakonera aldatzen du horrez? Ez, enfokea horrela da. Orduan, mugitzen baduzu objektiboa, enfokea aldatzen da, baino perspektiba ez. Eta mugitzen baduzu pelikula dagoen planoa, perspektiba eta enfokea aldatzen dituzu. Orduan, aintzinean, kamera hauek ere arkitekturak egiteko, dezentratuz, vertikalak ateratzeko, gaur egun Photoshopekin egiten dena, garai batean egiten zuten egin behar zen bezala, kamerarekin. Orduan, kamera honek badaude argazkilari asko, Juan Manuel Castro Prieto, Madrildarra, positibatzailea, asko erabiltzen du bere retratuetan baita, objektiboaren montantea baskulatzea, orduan, enfokea transversalki doa. Eta, bueno, irudi hau, esan dudan bezala, Aitorri erretratu egin nahi nion, Rosliarekin, eta John Wayne moduan, eta soilik atentzioa, begietan eta puruan kokatuz. Argiak gero, kontrako bi argi sartu ditut, eta begietan, fijatzen baldin bazarete, erretratu batean ikusteko argiak nola doazen, begiratu begietan, ispilua dute hor. Ikusten duzu begietan... Bi alboko argi? Bi kontra atzetik, eta gero relleno bat, reflektore bat. Begian ikusten duzuen karratua, hori rellenoa da. Kontrako bi argien rellenoa. Argazkia ematen du... Berriz diote, pentsatuta dago, nik berari erretratu hau egin nahi nion, orduan, esan dudan bezala, Gauens, botella whisky, caja Roslis eta Lou Reed, New York. Gaztetxoen txat, zer da Roslia? Roslia puruak, fariasak dira hundiak, eta Roslia ja txikigoak. Oso ondo.
Eta hori izan da guztia, Gorka. Ba, placer bat, asko ikasi dut, ezaguten ez nituen. Baita, zure lana ondo pasa dugu, ez, klasia? Bai, interesgarri. Bai, gustora eta urte asko dira, argazki kamerakin. Ja, 41 urte dara matzat 41 urte lanian. Esaten zuen bestela el pringao, toda una vida. Bai. Eta polita izan da ikertzea. Ba, estimatzen dizuet, eginten ari zareten lana, teknikaria ez duzu aipatu. Ez, aipatu barre teknikaria Arantxa, Bai. hor egon dala Oiane Romarate, hor ikusten Ander, David noski, David, ja, hasieran bai aipatu ditudia ikasleak, baina, bueno, Ane, Lucia Flores, gero etorri da Garo Arrantzakin, eta Jone, etorri da, baitare. Eta uste du ja, gaudela guztia, Magoia horti dabiltz, eta Arantxa jazan dizut, mila esker guztiei. Eskerrak zuei, eman didazuen aukeragatik, placer bat. Ba, txalo bero bat. Eta beste bat arte. Bai? Urreko arte.